Manol Etxeberria naiz, fisioterapeuta, duela 20 urte, klinika pribatuan duela 17 urte, eta idatzi dut zuentzako eskuliburu bat, eserita lan egiten duzuen ontzat, non lehenengo atal batean deskribapen anatomiko bat egiten dut, gero adierazten dut zenbait eserleku ergonomikoak, zeintzuk izan daitezken, gero zuen lan espazioa nola egokitu ergonomikoa izateko, noski silla barne, baita ere pantalla, ordenagailu pantalla eta bar, eta gero baita ere egiten dut nola gomedio batzuk zuen bizkarrezurra sano edukitzeko, denbora aurrera dijoan enean, eta gero ariketa pilo bat, luzaketekin, zenbait gorputzeko atalak motzagotu egiten dira, eserita denborazko gaudenean eta atal horiek nola luzatu eta zegi harretan jarri behar dugun puntua, ezta? Gero baita ere nola flexibilizatu, nola malgutu gure bizkarra eta gorputza, eta gero nola potentziatu zenbait muskulu ahuldu egiten direnak, ezta? Batez ere bizkarrezurrekoak eta zabelekoak, hipopresiboak eta bar. Eskuliburu 10 eurotan ateratzen da, euskeraz da erderaz, eta korreo postales bidaliz diezazuket, zuen helbide postala bidali berdia zuen ere telefonoan WhatsApparen bidez hobeto, 655-73-1-batera, eta helbide elektronikoa Imanol Etxeberria euskeraz txekin @hotmail.com eta zuen etxera bidaliko dizuet. Besterik gabe, eskerrik asko.